Bermeoko udalak aurten ere, Madalen egunean, uztailaren 22an alegia, udalbatzarekin batera, itsasontzian izarora joateko, eta Madalen jaia ospatzeko hainbat plaza zozketatuko ditu herritarren artean. Zozketa horretan parte hartu nahi duten bermeotarrek, beraz bulegoan eman behar dute izena, uztailaren 2tik 17 bitartean. Aingeru astuik, Bermeoko kultura zinegotziak adierazi duenez, zozketa horretan 18 urtetik gorako Bermeon erroldatutakoe parte hartu ahal izango dute. Eta izen ematea banaka edo bikoteka egin ahal izango da. Pertsona bakoitzak baten bakarrik ahalko du izena eman. Aurreko urteetan, zozketa horretan, Madalen egunean izorera joate irabazi zutenek, ezin izango dute parte hartu. Zozketa, uztailaren 18an egingo da, eta ondoren, irabazleen izenak ezagutzera emango dira, Bermeoko udaleko webgunean, Facebooken eta Twitterren.